bibote duna, ere txinatako petiluna, ez daume bihurrien laguna, herri ikusten ez badu txukuna, narratxentzat prest du izuna. Txilipitarona, jo txilipintua, txoropitarona, hau desabindua. Txilipitarona, jo txilipintua, txoropitarona, txilipintua. Azkardoan ari errieta, kontxo hau ez da talasterketa, aizu eskuari arreta, stop auto, stop kamioneta, semaforoa berde dago eta, mugi utzi berriketa. Txilipitarona, jo txilipintua, txoropitarona, hau desabindua. Txilipitarona, jo txilipintua, txilipintua. Txilipitarona, jo txilipintua, txoropitarona, hau desabindua. Txilipitarona, jo txilipintua, txilipintua. Aguaziltxo txilipitu duna, buru soila bibote duna, ere txinatako petiluna, ez daume bihurrien laguna, herri ikusten ez badu txukuna, narratxentzat prest du izuna. Txilipitarona, jo txilipintua, txoropitarona, hau desabindua. Txilipitarona, jo txilipintua, txilipintua. Azkardoan ari errieta, kontxo hau ez da talasterketa, aizu eskuari arreta, stop auto, stop kamioneta, semaforoa berde dago eta, mugi utzi berriketa. Txilipitarona, jo txilipintua, txoropitarona, hau desabindua. Txilipitarona, jo txilipintua, txilipintua. Txilipitarona, jo txilipintua, txoropitarona, hau desabindua. Txilipitarona, jo txilipintua, txilipintua. Aguaziltxo txilipitu duna, buru soila bibote duna,
jauna, txilipita jauna, hau desagertua. Txilipita jauna, jo txilipitua. Txilipitua, txilipitua, txilipitua. Azkardoan ari errieta, kontxo hau ez da lasterketa. Aizu eskuari arreta, stop auto, stop kamioneta. Semaforoa berde dago eta, mugi utzi berriketa. Txilipita jauna, jo txilipitua. Txilipita jauna, hau desagertua. Txilipita jauna, jo txilipitua. Txilipitua, txilipitua, txilipitua. Txilipita jauna, jo txilipitua. Txilipita jauna, hau desagertua. Txilipita jauna, jo txilipitua. Txilipitua, txilipitua, txilipitua. Jo txilipitua. Aguaziltxo txilipitu duna, buru soila bibote duna. Ere txinatako petiluna, ez daume bihurrien laguna. Herria ikusten ez badu txukuna, narratxentzat prest du izuna. Txilipita jauna, jo txilipitua. Txilipita jauna, hau desagertua. Txilipita jauna, jo txilipitua. Txilipitua, txilipitua, txilipitua. Kaixo lagunok. Urtero bezala, hemen gaude berriro ere LH6B gelakoak. Programa berri bat eskaintzeko asmoz. Gaur martxoaren 18 da, eta arratsaldekoa 3 dira. 3:04 dira. Orain hasiera emango diogu irratsaioari. You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible. Too many obstacles, you gotta stop, yo, you gotta take it slow. You can't be a pro, don't waste your time no more. Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn if you say you disapprove. I'm gonna make my move, I'm gonna make it soon. And I'll do it cause it's what I wanna fucking do. Cause all these opinions and all these positions, they come in millions. They blocking your vision, but no, you can't listen. That shit is all fiction cause you hold the power as long as you're dreaming. Gu, seigarren mailako Hector eta Alejandro gara, eta irratsaio honen aurkezlak izango gara. Gaurko saioan, txisteak, asmakizunak, urtebetetzeak, eguraldiaren aurreikuspena, bitxikeri batzuk, elkarrizketa bat eta kopla batzuk entzungo ditugu zuekin. Saioa umore honez hasteko Urrek eta Joelek txiste barregarri batzuk kontatuko dizkigute. Prest zaudete entzuleok, aurrera ba bikote! I live inside my own world of make-believe. Kids screaming in the cradles, profanities. I see the world through ice covered in ink. Eskerrik asko aurkezpenagatik, Hector. Halaxe da, Joel eta nik txiste barregarri batzuk kontatuko dizkizuegu jarraian. Barrez lertuko zaudete espero dugu oso txiste onak aukeratu ditugula, ez da, Joel? Halaxe da, bai, ederrak aukeratu ditugu. Ordua lehena, mutil bat baserri batera hurbildu zen, eta galdetu zuen nola ditzen ziren txerria. Baserritarrak erantzun zion orduan. Ze,
zi eta so. Baina ez da bat falta, bai, zu. Ederra zen, Joel. Ase barreak. Olain nirea kontatuko dut. Ea gustuko duzuen. Haur batek amari esaten dio ikastoratik etxera joandakoan. Ama, bi notizia dakartzat zuretzat. Lehenengoa oso ona da. Matematikan 10 bat atera dut. Oso ongi, seme. Eta zein da bigarren notizia? Galdetzen dio amak. Ba, lehenengo notizia gezurra dela. Ona, hemen beste bat. Mutil bat hurbiltzen zaio, beste bati eta esaten dio. Nora zoaz txerri horrekin? Ez da txerria, ahatea da, dio besteak. Besteak orduan, iso, ahatearekin hitz egiten ari naiz eta. Ederra hori ere, Toli, nire azkena. Neska bat irla galdu batean zegoen, eta botila bat aurkitu zuen barruan mezu batekin. Mezuan hau jartzen zuen. Ez badiozu mezu hau 15 lagunei bidaltzen, sorte txarra edukiko duzu urte osoan. Bueno, espero dugu gustatu izana, eta barre pila bat egingo zenutela. Hurrengora arte. Cries and watch me weep. I love everything. Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush. Eskerrik asko txiste barregarri horiengandik. Ederrak izan dira benetan. Orain, Jon eta Johanek asmakizun batzuk ekarriko dizkigute. Ez da, Aitor? Bai, horrela da, baina ondo entzun. Pertsonai eskutu bat ere izango dugu eta gaurkoan. Aurrera Jon eta Johan. Kaixo lagunok, hemen gaituzue Johan eta Jon zuei bi asmakizun kontatzeko prest. Lehen bizikoa asmakizun normal izango da, baina bigarren eskolako pertsona izkutu baten ahotsa izango da. Nor den asmatu dezazue. Erne ba, buruak eta belarriak. Prest zaudete, lehen asmakizuna kontatuko dizuet. Hemen duzue, sorte on guztioi. Ez da animalia, eta pertsonare, lurretik mugitzen da, eta harta zikintzen. Zer ote da? Errepikatu egingo dut. Ade guztiok, azken aukera. Ez da animalia, eta pertsonare, lurretik mugitzen da, eta harta zikintzen. Zer ote da? Zer iruditu zaizue? Nik erantzuna badakit, baina ezin dut zozketan parte hartu. Zuek ere jakingo duzue seguru. Beno, orain pertsona izkutuaren ahotsa jarriko dizuet nik. Esan bezala eskolako pertsonai bat da. Adi belarriak, badoa. Kantatu nahi dut bizitza, usteltzen ez bazaititza, mundua dantzan jarriko nuke jainkoa banintza. Argitu ezak kopeta, penak euretzak gordeta,
goizero sortuz bizitza ere hortxe zegoketa. Mundua ez da beti jai, inoz tristea ere bai, baina badira mila motibo kantatzeko alai. Azea hotxa, badakizuen norena den? Beno, badez bada ere bigarren aldiz entzungo du. Adi berriro ere. Kantatu nahi dut bizitza, usteltzen ez bazaititza, mundua dantzan jarriko nuke jainkoa banintza. Argitu ezak kopeta, penak euretzak gordeta, goizero sortuz bizitza ere hortxe zegoketa. Mundua ez da beti jai, inoz tristea ere bai, baina badira mila motibo kantatzeko alai. Oraingoan garbi dagoela uste dut. Ea asmatzen duzuen. Bide batez, aurreko asteko asmakizunen irabazleen izena esango dugu. Askok asmatu dituzue, baina zozketan izen hauxe atera dugu. Zebin da, gure gelakoa, hau da, 6B. Zorionak, gozatu saria. Beno lagunok, gure txanda bukatu eginda. Eta gure esan behar dizuegu. Espero dugu bi asmakizunak asmatzea. Agur bero bat Johan eta nire partetik. Ikusi arte! Asmatu dituzue? Horrela bada, paper batean apuntatu bi erantzunak eta asmakizunen kutxan bota. Jarraian urte betetzen tartea izango dugu. Martxoaren 18tik 25 urteak betetzen dituzten pertsonak zorionduko dituzte Saima eta Josefek. Kaixo, Josef eta Saima gara. Zer moduz zaudete? Gaur kontatuko dizuegu nortzuk betetzen dituzten urteak laster. LH bateko Mohamed Aminek Talsik martxoak 19an, hau da bihar bertan 7 urte beteko ditu. Zorionak, Mohamed! Zorionak, zure urte betetzean zorionak, da urte askotarako zorionak, belarritik tiratzean zorionak da musuak zuretzako. Eskolan beste inork ez dituen ez betetzen urteak, egun hauetan aste berean urteak betetzen dituzten pertsonai famatu batzuen izenak esatea pentsatu dugu. Adibidez. Adam Levine, Maroon 5 taldeko abeslariak gaur beteko ditu 53 urte. Spike Lee zinema zuzendariak martxoaren 20
2020an beteko ditu 75 urte. Jim Parsons Big Bang Theory serieko aktoreak 59 urte beteko ditu martxoaren 24an. Eta egun berean baita ere Arturo Valls telebista aurkezle espainiarrak 57 urte beteko ditu. Zorionak guztiei, ondo pasa zuen eguna. Pozak txoratzen nator ni ere gaur zure etxera. Maitasun loreak zuretzako ekartzera. Maitasun loreak zuretzako ekartzera. Zorionak zure urte. Irratsaioarekin jarraitzeko, Aron eta Aiderrek gaurko eta asteburuko eguraldiaren aurreikuspena eskainiko digute. Aurrera, Aron eta Aider! I wake up to the sounds of the silence that allows for my mind to run around with my ear up to the ground. I'm searching to behold the stories that I told when my back is to the world that was smiling when I turned. Tell you you're the greatest. Arratsaldeon eta eskerrik asko gu aurkezteagaitik, Alejandro. Kaixo, mikrofonearen aurrean Aron eta Eider gaituzue, eta jarraian gaurko asteburu honetarako eguraldia zein izango den kontatuko diezugu. Espero dugu eguraldi ona egitea, lagunekin jolasteko eta ondo pasatzeko. Bueno, gaur goizean fresko egingo du, eta lainotuta egongo da zerua. Euri apur batekin. Arratsalde gauerako ere, lainoak eta giro freskoa espero da. Bihar goizean giro aldatuko da, eta eguraldi ederra izango dugu. Eguzkiak irtengo du eta tenperatura igoko da. Egun osorako giro polita espero dugu. Iganderako ere giro ona espero da. Lainoren batzuk agertuko badira ere. Hala ere, gehien bat eguzkia eta temperatura epela izango ditugu, egunean zehar. Hori izan da dena gure aldetik. Ondo pasa eta eguraldia ondo aprobetxatu plan ederrak egiteko. Agur Benur eta jan jogur. Look, okay, I'm hoping that somebody pray for me. I'm praying that somebody hope for me. I'm staying where nobody's supposed to be. Papa posted, being a wreck of emotions. Ready to go whenever you let me know. The road is long, so put the pedal into the flow. The energy on my trail, my energy unavailable. I'ma tell him I still away, go. Aim on the plot on my drive to the top. I've been out of shape, taking out the box. I'm an astronaut. I blasted off the planet, rock that caused catastrophe. And it matters more because I had it. Now I had a thought about wreaking havoc on an opposition. Kinda shocking and when static with precision. Irratsaioa aurrera doa entzuleok, eta jarraitzeko Safa eta Jonek bitxikeri batzuk eskainiko dizkigute. Aurrera bikote bitxikeri horiekin. My enemy. Oh, the misery. Do you ever feel like a plastic bag drifting through the wind, wanting to start again? Do you ever feel so paper thin, like a house of cards, one blow from caving in? Do you ever Hori da, Hector, gu Zafatik jone gara, eta zen bezala bitxikeri batzuk kontatuko dizkizuegu gaurkoan. Guri oso interesgarriak iruditu zaizkigu. Zuei ere gustatuko zaizkizuela espero dugu. Prest zaudete? Bagoaz, aurrera Zafa. Badoa lehengua, baltzen ekiten ume jaio berritan nagusiak baino ezur gehiago dituztera? Bigarrena, badakizue balea urdin baten miak elefante baten pisu berdina duela? Hirugarrena, baldakizue jirafak dela oso kordarik ez duen ugaztun bakarra? Eta azkena eta oso garrantzitsua, aldakizue Bangladesen 15 urtetik gora kurtso bukaerako azterketetan tramparen bat inez gero kartzele joan zaitezkeela? Interesgarriak iruditu zaizkizue, ez da?
Guri behintzat bai. Zerbait berria ikasi duzuelakoan, orain aurkezleei emango diegu txanda berri ere. Ikusi arte! You don't have to feel like a wasted space. You're original, cannot be replaced. If you only knew what the future holds. After a hurricane comes a rainbow. Maybe a reason why all the doors are closed, so you could open one that leads you to the perfect road, like a lightning bolt. Jarraitzeko, Maria Jaiar eta Sebindak lehenengo mailan praktikak egiten dabilen Martari elkarrizketa egingo diote. Aurrera hirukote! Like the legend of the phoenix, all ends with beginnings. What keeps the planet spinning? The force from the beginning. Look. We come too far to give up. Eskerrik asko, Alejandro eta Hector, gu Maria Sebina eta Jaiar gara, eta elkarrizketa interesgarri batekin gatoz. Elkarrizketa gure ikastetxean irakasle izateko ikasten ari den pertsona bati egingo diogu. Bera, Marta da eta lehenengo mailan dago praktikak egiten. Kaixo, Marta, zer modu zaude? Kaixo, hirukote oso ondo, zuen galderen zain. Zenbat urte dituzu? 28 egingo ditut horrengo 3an. Apirilak 3an, 28 urte beteko ditut. Irakastea izateko ikasteaz gain zerbait gehiago ikasten duzu? Momentuan, ari naiz euskera eta ingelesa ere ikasten, eta kazetaritza ere ikasi nuen. Noiz hasi zinen Arrateko Dramari Eskolan eta noiz arte egongo zara hemen? Otsaiak hasieran hasi nintzen, eta hemendik 10 egunetara gutxi gora bera, ja hemendik urten egin beharko naiz, baino gutxi gora bera 2 hilabete egon naiz hemen zuekin. Zuk aukeratu zenuen eskola honetara etortzea? Guk ezin dugu aukeratu, guk aldugu aukeratu herria gutxi gora bera, baino berez eskola unibertsitateak erabakitzen du nora goia zen, baina oso pozik nago hemen. Zergaitik izan nahi duzu irakaslea? Betidanik esan dut argi nahi nuela izan irakasle, umeak gustatzen zaizkidalako, irakastea ere bai, eta orduan ideia nahiko argi nuenez, animatu naiz berriro ere ikasten hasi, eta magisteritza ateratzeko asmoz nago. Nola moldatzen zara ikasleekin? Nahiko ondo. Egia da, 6-7 urte dituztenez, pixkat mugimendu asko daukatela batzuk, eta ikasi behar dute oraindik arauak betetzen, baina majuak dira benetan. Nola moldatzen zara sorkunderekin lan egiteko garaian? Oso ondo, elkarlanean aritzen gara, ni egon behar naiz berak erabiltzen dituen estrategiak pixkat ikusten, ikasteko, ni ikasteko nator izan ere, baina oso ondo moldatzen gara. Eta besterako galdera bat. Zein da zure janari gustukoena? Galdera zaila, denetarik jaten dut, baino hilabetean behin gutxi gora bera, emoten naiz kapritxo txikitxo bat eta pizza jaten dut. Asko gustatzen zait pizza, zuei bai da ere? Bai? Bai. Zer gustatzen zaizea egitea zure denbora librea? Noski lagunekin egon, bai, eta, kirol pizkatxo bat ere egiten dut, baino batez ere hori lagunekin egon, irakurri ere, gustatzen zait irakurtzea, denbora tarte batzuetan. Kirolen bat praktikatzen duzu? Kirola berez ez, orokorrean juten naiz menditik ibiltzera pizkatxo bat, denbora daukanean, juten naiz menditik pizkatxo bat ibiltzera. Eskerrik asko eskainitako elkarrizketagaitik eta zorte on zure ibilbidean. Eskerrik asko zuei. Agur! The force from the beginning. Look. We
Eskerrik asko Marta gure irratsaioan parte hartzeagatik. Eta sorte on! Irratsaioarekin bukatzeko 6. B mailako ikasleok laster hemen izango dugun udaberriari buruzko kopla batzuk abestuko dizkizuegu. Horrela da, Aitor, baina bertsolaritzako irakasle dugun Enekori eskerrak eman nahi dizkiogu, emandako laguntza. Hemen doaz koplak. Zuek ere abestu dezakezue estribilloa. Badabadum, badum, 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 balero, badabadum, badum, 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 balero, txoritxoen kantu hotza eta eguzkiaren bero, kalera irteten gara negua joan eta gero, badabadum, badum, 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 balero, badabadum, badum, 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 balero, totxetan loretan dago pila bat kolore, umore honez esnatu dena dotore, dotore, badabadum, badum, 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 badero, badabadum, badum, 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 badero, oso gustora egoten garen ez eguzkipean, arratsalde dena pasatzen dugu parkean, badabadum, badum, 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 balero, badabadum, badum, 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 balero, udaberrian garaia ez da gurasoako kalte, hain ondo egongo gara ekaina iritsi arte, badabadum, badum, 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 balero, badabadum, badum, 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 balero, badabadum. Pasa ya. Pena handiz lagunok, hemen bukatzen da gure irratsaioa. Espero dugu zuen gustokoa izan dela. Guk oso ondo pasa dugu. Hurrengo astean gehiago, 5. mailakoen eskutik. Agur! Chilipitariona, hau desafinua. Chilipitariona, yo chilipitua. Chilipitua, chilipitua, yo chilipitua. Aguacito, chilipito.